Kaixo gaztezulo! Azkenean nire momentua iritsi da eta gaur zuen galderak erantzungo ditut eta gainera gozaltzen dudan bitartean. Mikel Martínez nauzue kazetari independentea. Lehenengo galdera. Barkatu? Onda sigara gaztezulo. Hola gustatzen zaizuen salseoa, Bueno, ulertzen dute, nire ere gustatzen zait. Adibidez, batez ere nire nerabezaroan, nire krasha zen, goazeneko aizea, Twin Melodiko Paula. Pareja daukazue, edo... Soltera gabe. Vale. Bai, ona bustitzera etorri gara. Hurrengo galdera. Bueno, galdera oso polita. Deituko litzateke Mikel Martínez bidea eginez. Mikel Martínez bidea eginez. Rimarekin ta guzti. Banoan nire bidea egiten kazetari bezala eta hori da garrantzitsuena. Hemendik nire mezua gaztezuloko ikusentzule guztientzat borrokatu zuen ametsengatik eta egin nahi duzuena. Hurrengo galdera. Bueno, baditut, batez ere komunikazioaren arloan nire gustatzen zaidala komunikazioa, kazetaritza, adibidez, Claudio Landa, Gabon Euskal Herria, Ilaski Serrano, baita Julian Jantzi, premiazo, gustatzen zait baita. Baita gustatzen zait Maria Patiño, ez dakiz zergatik, baina emakume hori ikonikoa iruditzen zait. Ahí está. Hurrengo galdera. Berarekin komentatu nuen, jada, bai, Inigo Aranbururekin gustura egingo nuke kolaborazioa. Arropa denda batera joango nintzateke eta berak nire outfita hautatuko zuen. Inigo, hitz egingo dugu. Mix, zukin gustura egingo nuke kolaborazioa. It's all or nothing now. Nere bihotza apurtu duzu. Hartu maleta ez dizutez. Itxarongo. Hurrengo galdera. Argi daukat El Conquistador del Caribera nintzatekeela joango, ze lehenengo kapituluan kanporatuta egongo nintzatekeela da. Baina Operación Triunfo realityra joango nintzateke. Gauza da abesten ez dakidala. Baina interesgarria iruditzen zait. Hostia. Odio! Eta gero bestetik joango nintzateke baita, hemen Euskal Telebistan egin zen reality show batera. Baserria realityra. Hurrengo galdera. Zetari baten kontaktu agenda gauza komprometitua da, baina bueno, antxe bertan famatuena Porrotx paiazoa dela, Jose Maria Agirretxe. Esango nuke nire animalia espirituala dela, bai. Eta, bueno, amaitu dira galderak, ai ama. Bueno, gaztezulo, plazer izan da zuekin batera gaur gozaltzea, eta jarraitu nire sare sozialak kazetari independentea. Eskerrik asko eta hurrengoan ikusiko dugu elkar. Agur!